Kaixo, neska botiak, orain kontan, bideo tutorial bat egingo dizuet e-booksa esplikatzeko eta azaltzeko. E-books audioak deskargatzeko, erreproduzitzeko eta partekatzeko balio den plataforma online da. Audio horien artean ez dira podcastak soilik agertzen, bertan irrati saioak, konferentziak eta audioliburuak ere agertzen dira. E-booksen erregistatuz gero, audioak deskargatuz ezik, bertara igotzeko aukera ematen digu programa honek. E-books plataforma erabiltzeko lehenik eta behin www.ebooks.com elbidean sartu behar gara, guia sartu geha, eta bertan audioak deskargatzeko edo erreproduzitzeko ez da beharrezkoa erregistrorik, baina gu erregistratuta gaude. Bigarrenik, pantailan ezkerraldean bilatzeko zeinua ikusten dugu, eta bertan podcastak bilatzeko behar den hitza jarri dezakegu, edo bestalde, behian ikusi dezakegun bezala, kategorietan bilatu ditzakegu nahi ditugun edukiak, adibidez, hemen ikusten ditugun historias y creencias, deporte, ciencia y cultura, ocio, actualidad y sociedad, música, bienestar y familia y empresa y tecnología. Erabiltzaile guztiek podcastetan iruzkinak jarri ditzakete, adibidez gu podcast batean sartuko da orain. Eta azpian hor iruzkinak jartzeko tokia ikusten dugu, eta bertan erabiltzaileek beraien iritziak, behaketak edota zuzenketak jarri ditzakete. Honela gure ustez interesgarriak diren edukiak ezagutarazi ditzakegu. Gure playlista sortzeko berriz, podcast bakoitzean agertzen den itema klikatuko dugu, eta bertan playlist edo klik egin behar dugu playlistean plus zeinua dago tokian. Honela, podcasta automatikoki gure playlistean geldituko da gordeta pantailaren eskuinaldean. Podcastak deskargatzeko, audio aukeratzen dezuenean, podcastaren ezkerraldean deskargatzeko eta entzuteko aukera ematen dizu, eta beraz deskargatzea klikatu eta ondoren guardar enlace como aukeratu beharko litzateke. Horren hemen ikusten dugun bezala. Eta azkenik, arpiduna izateko, jendearen gomendioen azpian, hor suscribirse esteka ikusten dugu, eta hor klik eginez arpidetzen gara e-books programan. Behin arpidetuta gaudenean, suskriptores atalean igo diren audio berrien abisua agertuko zaigu playlist atalean ondoan.